aurtengo leloa da eskutik eskura egiten dugu herria. Kanpaina honetan kontsumo ohituretan eta jartzen dugu harreta, elikadura burujabetzaren ikuspegitik eta bueno, agerreremuko, Nafarroa herri eta hegoaldeko produktuak auzolanaren bidez zabaltzen ditugu edo bideratzen ditugu Euskal Herri osora, ekoizleek jarritako jatorrizko prezioan eta euskaraz etiketatuak. Agerreremuak badu berezkoak diren produktuak eta nekazal landa handiak daude, badute hori, eta hori bada bide bat ere, bultza bat emateko lehenengo sektoreari, hango nekazariei eta produktu horiek bideratzeko, bertako produktuak ere guk kontsumitzeko, guretzako hori garrantzitsua da, eta horrela uztartzen ditugu, bai euskara eta bai elikadura burujabetza, eredu justu baten, eta bitartekaritza guzti hori basati horiek albo batera utzita, eta hori bultzatzen saiatzen gara. Geuria eta Herrigoran ikustuta hasieratik ibili garela elkarlanean. Guretzako garrantzitsua da ere gu proiektu txiki bat gara, handia ere bai, baina guretzako garrantzitsua da ere Euskal Herri osotik gure proiektuari zabalpena ematea eta batzutan ez da erraza horrelako proiektuei ahotsa ematea, orduan oso eskertuta elkarlan honengatik eta eskualde honetan ere Herrigorak bere tokitxoa izatea geuriari esker.